Euskararen bizitza lasarten nahiko urria zen. Erde asko itxesan azarten nena. Gogo mainanean. Iruita bilan, etorri ginen hori jotik eta nik dauketan rekuerdoa da penagarria. Eske euskararen egoera tamalgarria zen guzti horietan, tamalgarria benetan. Eta zizanean handitzen herria, orduan etorritako jende multzori egin zuen euskara naiz da lehen gutxi itzein, oraindik gutxiago itzeitea. Atxatama euskaldun basarritarrak izan da, etxean eite ginean anai artean erderaz eta atxatamakin euskaraz. Hoi normala izan du hemen. Ikustezan ere, Lasarten bakarrik zegoela eskola nazionala deitzen zaiona, besterik ez. Eta lehen, gure itatoidenak ere nahiz izan zuten sortu beste ikastola zaila zen, ezin zen jarri, baina lehenago guk eumia ginean ere sortzeko beste eskola mota bat, eta bai biliziala hori apaiz batzukin, fraile batzukin hemen montatzeko edo zerbe jartzeko, baina ez zuten lortu. Ezina, ekinez egina, alaxe dio esaerak. Eta lehenengo aleginean ez, baina 1976an zenbait herritarrek erronka jo zuten. Euskara, gure herriko hizkuntza berreskuratu eta bizi berritzeko. Ikastola baten hazia landatu zuten eta arekin batera ernaldu berriro ere euskara Lasarte horian. Konturatu ginen beste herritan ikastolak sortzen nahi ziela, indarra hartzen nahi zuela eta bere eragina bazuela herriko euskal giruan, eta pentsatu genuen Lasartek bazula biztanle kopurua nahikua ikastola bat izateko gaina. Bildu ginu zen herrin oso ezagunak dian jendiak, Jose Luis Izagirre eta Kerman Rekondo. Jose Jartzaga gero nire aitaki jarreba izan zana. Loidiko arregitarretako Antoni ustezala, ez dakiten ez batzen honi izena. Jose Luis Izagirre ere bai. Pello Artetxe, eta Xabino Guretxeakua, eta gehu gaztiak, zerbait nahi gendula. Ez zuan hemendik sortu, sortuta zitzion ikastolako herri batzutan. Orduan, pentsatu ginean, hemen zergatik ez beste gauda bezala. German Rekondo da, nire aita maiz gutentziala, batez ere Andoainea, eta Tolosare bai. Pisu zartzar batien. Han hasteko asmoa ginean. Batzuk, talde batekin, German etxe hauan hoi, Rekondotarrena, eta usteko konformazio den. Eta geho bitarte hortan sortuan Andre Joakinanen posibilitatea. Utsatzitzion, Luzuriagatarrak eta hoik utzi ziteken, 1,5 milioi eskatzen ziteken, ez guan galestik garai hartako, baina diru asko guan. Eta prezioa ona guan, eta hoi ikuste guan, ikastola beti 100 urteako izango zala. Orduan ikuste ginean, klaro, Germanen etxean arbitrazio zarraitan hasteko asmoa eta horrea pasatzea oioan abez bat. Lokala bilatu zen, prestamoa behartzen gero ordaintzeko. Kutxante izan zen ere finanzazio, baina gero izan zen ere Lasarteko jendiekin, naizta ez izan zain alabek eta zerrez ikastolako, baina bai proiektuekin ados zaudenak eta bidenak, eta diru juntzan jaso zen, sozio bezala, eta jende asko hartu zuen parte. Neri tokatu zitzaian, hemen goin kalealdian, jendia bilatzia. Eta junbiar gendun hilero kobratzea. Diru hori kajara eman prestamu hori ordaintzeko. Basian, bat basan, desde luego, esatezen ogaina hemen alaiz, kobratzea, eta klaro, junin bihar ba. Hortan gebintzala jakin gendun bazala andereño bat, titulo duna, zetik garai hartan zenbait ikastola zizian titulo gabeko andereñoekin, baina jakin gendun andereño bat bazeola, Elbira Zipitriakin praktikak iten nahi zana. Arantxa Mendizabal berez lan egitezun administratibo bezala.
Eta gero hasi izan egiten batxilerra prestatu zuen, eta bueno, urte betian atera zuen ja 4 urte batxilerrekoak, eta oso azkarra zen, eta sartu zen magisteri izan. Eta orduan ja bukatu berria zaka magisterizako eta titularra bakarra zakan behar. Emakume horrek izugarrizko duaia zituen, bai pedagogikoki, metodologikoki, eta batez ere umeen erritmoak errespetatzeko. Inguruko ikastolak pixkat azarratu zitzaizkigun orduan, zeatik, beren premia handigoa ikusten zuten guk Andereño laguntzaile batekin, titulo gabeko Andereño batekin moldatuko ginela lehenbiziko urtean, eta guk gogorre uste genion, alba gendun guk tituluna behar gendula legez jartzeko eta borrokatu ginen, Arantxa Mendizabal gurean etortzeko. Euskara bera erabiltzea ere ia susmagarria zen, eta gainea, beak ere larritasuna sortzen zuen. Eta hori da oso esperientzi, niretzako behintzat oso esperientzi tamalgarria, tristea. Herri zenbait jendek etzun oso ondo ikusten, etzun oso garbi ikusten ikastola sortzia, eta zek. Garai hartan gainea, Guardia Zibilak hor oen gaurko udaletxean zian, eta gu Andre Joakinenetik bueltan tortze ginean gabeko 10 11 zaintze ginu zen, da beti ikuste genduen gure peskizan zebiltzala zein eta ginen, da ze ibiltze ote ginen, zertan nahi ote ginen. Eta gero umiak, falta. Irikitzeko ikastola behartzen 20 ume eta Andereño. Andereño bazan, eta gero 20 ume bilatzen. Gurasoei kostatzen zitzaien horra puntatzia. 3 urtekoak, 4 urtekoak, bakarren bat ia 5 kumplitzen zijoalare bai. Eta falta ba. Eta hau apuntatu nunik. 2 urte, 3 kumplitzeko zaskan artien, baina, hala, ikastola. Orduan juntatu zen, 20 ume, Andereñoki. Beti egoten dira guraso batzuek, arduratzen direnak, eta helburu bezala euskera, nik uste beti izan dela amets euskera. Gure ama hizkuntza konserbatzea, salbatzea, perpistea. Andereño Arantxan kezka zen nahiko ume izango ote gendun. Eta lehenbizik urtean 40 sartu ginen zen. 40 ume gela batean. Gaurko gunean siniste zina emateu, baina Arantxak 40 ume zitula zitzen lasarten ikastola. 40, baina Arantxaketanik komentatzen gendun 39 eta bat. Eta hori komentatzen gendun bat salako euskeraz etzekiena, eta beste danak ziran euskaldunak. Bazeon, zenbait gurasoan artean bazeon kezka hori euskaraz ikasteko kezka hori, eta bildurrare bai, eraberian, gero ikasketak ikastolan euskaraz ikasita gero institutoa edo unibertsitatea edo juteko oztopoik izango ote zuten, edo balioko ote zioten eta moldatuko ote zien da. Metodologia ikustezan desberdina zala eta ea ikasiko zuten eta beti bezala irakurketa idazketa izatezan ordun ere kezka. Baina bazien ateratze zuenak ikastolatik, ez zuela ezer ikasten da. Eta ordun batzuk, naizta garaiaietan atera, beste leku batera, esan zuten, begira, pentsatzen nuen etzegoela ondo prestatuta, eta lehenengo hilebetetan edo gaizki pasadu, baina ondoren beste hiri pasain dile. Nik goazen nahi batek sekulakoak esate zituen ikastolan gatikan, eta bere alaba Eskola Nazionala joan izan bazan alegia gehiago ikasiko zula, eta hor beti frakasua sakala, eta ez dakizat, ikerarri propaganda txarra. Baina geho juntzan Donostira, eta baita ere etzunin ezerre. Eta nik esaten joan, beida neria unibertsitatean dago, eta zuriak ez duin ezerre. Lasarteko umeak igual matrikulatzen ziren Mezketan edo ez dakit nungo beste herri eskola batean, eta han kolatzen ziren izen horiek, eta horien bidez sortzen ziren baita ere klandestinidade gizan kartila horiek. Baina gurasoen meritua jakinik egoera hori da, ezin da hori gehiago goratu.
nola ikastola esan legala ere, pizkat Eliz Barrutiakin da sortu zana zan, eta... Orduan Domigelek firmatu zuen, ikastola itxiko. Elizak babestu zigun aurrenian, eskola parrokiala bezala hasi ginen. Bikaiuak eta otsaiak zerbait babestu zuen. Nola baiteko baimen bat, etzan oso garbila, baina horren babesian hasi ginen. Gero akademi bat sortu gendun, Akademi Lander bezala izendatu zen, lanbide eskola bezala, eta hortik bana txanpon batzuk ateako ginen zela, ikastolai laguntzeko, eta hola. Etapa garrantzitsu bat. Niretzako pertsonalki oso zoriontsu izan itzana, pentsatze denok ere girua oso ona zan, eta asko markatu gaitun leku bat. Nik hemen eraikin honetan obrak iten hasi zianean, bizkat eman zean, ze gertatuko honekin ez. Andre Joakina enean, sarrera nagusia zeukan, sartu eta lehenengo gela zen Andereño Arantxak zeukana, balkoi txiki bat zeukan. Niretzako Arantxa Mendizabal izan zen lehenengoa, izan zen eredua, Andereño eredua. Egoatzen ez, beha bezala parra itezu, ez da ginole parra itezu, asko fijatze ginala behataz. Eredua ondila zala eta honeako, oso honeako. Nik adibidez, Frontxo ere, maitasun handiz guatzen. Frontxo, ez dakit, izan zen, Arantxa eta gero, Frontxo etorri zen, eta... Gu gelan geunden, eta soldadu jantzita etortzan. Orduan, gero konturatu ginean, Frontxo zan, soldaduzka egiten ari zan, eta bisitan etortze zitzaion, hemen zenean, ez dakit nun barrena. Maitasunez, Elena Andereñoa. Elena Andereñoa, Arantxa ere Andereñoa, bioi, bentsat, hemen, Andre Joakina enean. Andereño lehenakin, gu pasatzen gendun orduk, horrazten. Horraztu. Aize, ze polietorri zean gaur, ze belarritako ez dakitze. Euskara erabiltzeaz gain, metodologia ere gainontzeko ikastetxetatik ezberdina zen. Orduan, ipui asko, abesti asko, joku asko. Banakako mailak ez zeuden, baizik eta genitu mai handiagoak eta batzuk paretaren kontra zeudenak, eta hori gantxo batekin edo gesten genitunak eta gero lanak egiteko. Ni hori gogoratzen dut behian ginean. Hor bat zeuden agian leku zabala zan eta beste gauza batutarako erabiltzen zen, adibidez dantza egiteko eta... Apal batzu genitun eta idazte genuen edo egin behar genuna, eta bestela baixeri lurrian. Lurra, gogoratzen naiz lehenengo urteetan lurra. Eta gelan gauza gutxi, baina pentsatzen dut margoak, paperak, kartulinak. Eguraldi honeite bazun, genekin arratzaldea mendira, ez ginean, eta mendira. Zausta partik pasatzen ginean txerri bat egote zen. Ez dakit beti berdina zen, ez? Baina pasatzagoan, azte ginean danok bate azte ginean. Alolo, txerria, potolo. Mendizaleak aurrera, edo alakinkirrinera. Ni goatzen naiz, bat, Andereño Arantxak asko abestezuna, eta zan, hola, tximiniti gorak. Tximiniti gorak, ea dariola, hola, Gantxoan erbola, zela erdian, erretako esporra, etxarralian, eta karrali. Bai, nik uste goiza pasatzen genula, kontu kontari, jolasean, abesten,
Eta idaztenetan ez nien ez idazten genunik ere gogoratzen edo poligrafoa eta arkatza, nik materialik ez dut gogoratzen. Asko ikasten genuen, Eta ikasiko genuen, baina ez dut eskutan ezer gogoratzen. Kontua da, garai hartan materialek eta ez zehola, liburuak, euskarazko liburuak ez zehola, orduan dana fitxa batzuk eta batzeuden, eta holako gauzak lantzen genituen, igual idatziz, baina bestela. Bagenun liburu bat, Xabiertxo izena zuna, eta han irakurgaia zanura, eta han poesia zeuden, historio txiki zeuden, holako gauzak irakurtze genituen, da hori izan gure liburua, Xabiertxo. Eta horrez aparte, ipuiak eta bazeuden, berez erderazkoak euskeraz existitzetzialako, baina andereinuak euskeratu egite zituen, paperoak jartzen ziren gainean euskeraz itzulia. Lehenengo batuketa zian oso ikustekoak eta ikuitzekoak. Eta orduan beti sok ikasiko teue, idazten, irakurtzet ikasiko teue, ze besteek bazekiten. Batez ere, gu ez genula gauza praktikoak egiten eta besteak bazekitela. Privilegiatu batzuk izan ginala, ikasketa maila desberdina zen, autonomia gehiago, gure arteko, hori ez talde txikitan, eta hori normalean ez zen egiten. Eskaileretan ginoa zela galdetu zian. I vosotros ya hacéis problemas? Eta nik esan du. Problemas? Amai behidatu nion da. Ki problema, nentzako problemak arazua zian. Esan zian, ez, buruketak iteituzu eta, sí, encima nos los inventamos nosotros da bestia. Los inventáis vosotros, bai, batak bestia egite genion, eredu bat ematen ziguten, eta guk antzekoak egite genitun bestiak erantzuteko. Auzoan, 25 ateko portala genuen, etxe bizitza, eta hor genituen euskal familiak oso kontatuak ziren, harreman oso estua genuen, baina 3 bat familia. Guk neskok behintzat ez genaukanola harreman handirik kanpokoekin, gero baginan deixentea gaitu. Gero gurasoak etortzen zian, garbiketa egitea, pintatzea. Udara pasatzen genuen, nik uste urrengo kurtsoko prestatzen, dena egiten zen ikasle eta gurasoen artean. Baina eguneroko ordu eta bizipen guztiak euskaraz eta euskararekin bete nahi baziren, euskara ezin zen ikastolako orduetara soilik mugatu. Horretarako, euskarak bizitzako txoko guztiak blaitu zitzan, asmatu zituzten ordu arte inortxok ere izen horrekin behintzat, ezagutzen ez zituen eskola orduz kanpoko ekintzak. Eskolaz kanpogolako jarduerak eta ez zeuden, ikastolara jutezian eta kitxo. Andre Joaquinaene hartu zanean, hor ikusi zan, beko solairuan erabilizeikiela soziedade bezala, gero izan zan bezala, eta goien ikastola gelak. Akordio batea iritsi ginen esanez, ikastola behar zun bitartian geloiek Santa Barbara elkarteak erabiliko zitula. Gu mendizale elkarte bat inan, eta gure eginbide nagusia mendiko erterak antolatzia eta mendirako afizioa nola zabaltzea zen, baina euskal giroare batzen geure arten. Eta baldintza euskal zaretasuna zabaltzeko aleginak egitea jarri zitzaigun, eta gu gustura, hortan ere, noski. Itzaldiak ematuko joera ere bai, zautu nuen. Zenbait kantaldi sonature antolatu zian. Batzen nahi bat urretxindorrak lakarra zinea zana. Gero plaza hontan bertan, honen Zumaburu plaza bezala esan zen, Eneko Labegiri, Michel Labegiriren semea, Txamendi Larralde eta Peio eta Pantxoa izan zian hemen. Ni guatzen ez olentzerotan ateratze ginala, abestera, gehien baserriz baserri edo. Eta solfeoa ere ematezan eskola orduz kanpo. Solfeo Felipe, eta gero Felixek dantza erakuste zigun. Felix Neskur hor erketzeko dantzari zian talde batek ematezu, eta hor parte hartza denun. Jende deixente ibiltzen zen hor. Eta hor geneukan ikastolako umeak sarrera, eta ikastolakoak ez ginenak, hor bazeon ikastolakoa etzan jendiare. Bueno, erketzaldia hor sortu zen, lehenbiziko ensaiuak beko solairuan ite zituzten. Udalekuak, ikastolak desde luego genitun oso gogoko,
batez ere, zakit, ikastola desberdinetako umeek izatzezaten elkarrekiko harremana eta horrez aparte, euskararen mintzamena erabiltzeko, udalekuak, barrian batez ere, ez dakit 3 urte egin genituen. Ni eta Yolanda Ormazabal, joan ginen lehenengo aldiz udalekuta. Uste 6 urte egin ditula, barriara garai hartan. Eta Andreño Arantxa zijoan begirale, orduan gu lasa egin zen, Andreño Arantxa gurekin zijoan, ez? Ikastolarekin batea, herria hasi zen pixka bat esnatzen poliki, eta batez ere gaztedia. Gure artean dezgendu erabiltzen euskerek, eta alfabetatuta ez ginen inor. Esketortzen ziren, emango hartzen izkiguke klase batzuek eta bar, orduan gau eskola gizan euskarako klaseak nik behintzat ematen dituen. Gurasoak ere, etzekitenak ere, pixkat kezkatze zian eta ni, egite zan Andre Joakina umeekin bukatuta ere, izan nola guraso talde bat, gero arratzaldetan euskarako klaseak eta ematen hilenak. Eta artean gure euskarako metodologia oso sinpleak eta eskasa ziren. Orduan etzeko gaukerarik metodologiatan. Nik gogaratzen ez orduan, desde logo liburu bat atera zuela Patxi Altunak EUTG-ko irakasle izandakoak, euskara ire laguna izeneko liburu bat, eta liburu horrekin ibiltzen ginen. Liburu horren mamia oinarria zen, oso gertuko elkarrizketak egiten zituen, etxekoak, familiakoak, orduan irakurketa sinplea ziren, ulerte erreza ziren, horren bidez, gero elkarrizketa batzuen bidez eta bar, joaten ginen, mintzamen hori pixka bat praktikatzen. Eta urteek aurrera egin ala, aurrak bezalaxe koskortuz joan zen ikastola. Aziz eta era berean txiki gelituz, ikasle haien arropa bezala. Hemen ja okupatu zian, tokik, artien landa berri egiteko zion, orduan bitarte kalexarko pabello joiek libre zeuden. Hemen aurre hezkuntza izate gendu, baina gero lehen hezkuntzara, ara jute zian, kalexarrea. Komunikazio ona zegoen usurbilek lasartekin. Ikastola asuntuen. Luberri eta Lander batu zian, horti dator, Landa berri. Konsegitu zen bestia jartzea. Eta bestia jartzeko zen, berakua uste zela, utilizar bat. Eta horrek eman zituen terrenuak goiko ikastola egiteko. Horri bilizian Matias, nere gizona, eta gero juntan ikastolan zeudenak eta horko terrenuak erosi, Pako ibili izan baita ere. Eta zaigun guri eskari horietakoa legalizazioa eta ezezkoa. Eta orduan juntzia Madrida, Kerman eta Rozas. Eta zantzion, esperar un momento, que enseguida vengo. Eta juntzan barrua, eta barrotik etorri izan, esplikatu zion, mira, que hay alguna persona ahí metida y que no figura y que está trastornando políticamente todo. Eta nina daunez, hori nina garbizioak. Anestegiz ematen pasa zituen, eta konsegitu zuen ikastola legalizatzea. Lasarteko kuntza eta kaja laboralian, nire ustez, kredituakin taula egin zen ikastola horretan. Jo subentzioak eta eman zituen, Landa Berriako, eta, klaro, orduan kooperatiba bat egin zen. Terrenua preparatzen da aurretikan hasi ginen, zagaztiak entzen ebai, izugarrizko zagaztia zen. Eta orduan usurbi hilaldetikan da Rekondo tarra nola egurrakin zerrategi jata zeukan, bera makinakin da lagunduzun eta gurasuak horribili ginen, zagaztiak entzen eta gero garbitzen, otia zeontokiak eta bar. Eta gero eraikuntza egiteko kontratista batek egintzun eraikuntza, baino ingurua preparatu eta urbanizazioa eta gurasun artean ere lan asko egintzan. Aurreneko gurasoiek, aurreneko esan nahi dut urte horietakoak, jarri zuten dirua eta lana. Gazte batzuk parte hartu zutela eta lanea jute zian. Juten ginean astero, normalian astero, lan batian eta igandean
ara gora, zubieta, eta nintzen du lana, zer, denetatik, lana denetatik. Baita ere horiek antolatzen zituzten festa edo bilera, han bildu eta festak eta antolatzen zituzten dirua biltzeko baita ere. Eta behar zen dirua. Orduan antolatu, urnietan Goitiberak, kanpo futbolen hemen mitxaginien partido bat uste izan zela Real Madrid Real Sociedad veteranoak. Ni guatzen ez dela poltsatxo batzuk egin genitula ikurriñak, alde batian da bestia, eta poltsatxo bat zala. Eta pegatina batzuk, zaudela, ikurriña batekin da herria ikastelaren alde. Eta jute ginela, zerbait zanean, ez dakite, hipodromon krosa zanean, dirua hiltzea, edo herrin beste zerbait zanean ordunetzan gauza hondik egoten, baina, eta gure poltsatxoakin pegatina jarri eta dirua bildu. Taberna jarri, festetan da, San Pedro festetan taulan, normalian nire gogoratzen naiz, nola Villa Rosario hemen erditzeon, bajera batian, Nereusa Eleuterio eta uste zigun lokal bat. Gogoratzen naiz zerbait laguntzen da ibili ginela. Hipodromo barrun, hemengo ikastolak jarri zuen, ez dakit, guretxeakoak ibiltzen zuten lokala izango zela uste dut, eta han gauzak bokadiluak eta saltzen eta hola. Nahi zan gauza bat lortu zan eta hori oso gustora gelditu ginen denok, bai. Nahiz eta dirua suposatu, lana suposatu, baino bai, ikuste zan jarraipen bat, eta orduan merezizula, atzeti pasatako pena guztiak, bai. Euskara ikastea ikastolaren itzaletik atera eta herrira zabalduko da. Gau eskolak sortu ziren, eta ara, ikastolatik ateratako lehen ikasle horiek izan ziren, gure herria berreuskaldutzen lan egin zuten euskaltzaleak. Gau eskolak 70. hamarkadan sortu eta Euskal Herri osoan, bai frantsesez edo euskeraz idazten eta irakurtzeko gaitasunik ez zuen euskaldunekin, hasitako eskolak. Ordurako ikastolak martxan zeuden, eta bai txune bat ikusten zen, heldu asko zeuden euskaraz ikasi nahi zutenak, edo orduan txasi ziren heldu batzuk izaten euskaraz ikasi nahi zutenak, eta haiei erantzun nahian edo horretarako edatu zen. Sentimentuak edo bultzatutako egoera bat edo, ikusita Euskal Herrian, pixkat eta herrin eta zeon egoera, euskara desagertzen ezala, familitan gelditzen handik aurrea etzeola eta jende askok etzekila edo zekinak gaizki zekila, baitzeiten baino gaizki edo idazten ez, jakin edo pixkat egoerak oso ezberdina zean. Orduan alfabetatu gabe kopuru oso handia zen, izugarria. Hemen orduan ikastolako irakasleak ziren guztiak, niko gogoan dudana da, nizan hasierako ikasturte hartan bakarra, ikastolako irakaslea etzana. Klaseak ematen zituztenak bolondresa zian, nahiko militantziz egiten zen, eta jute zianak ere, nahiko militantziz izate zen. Bai, behar zen zer. Baizik, ni beha, ni galdun nun euskeraz. Gero berriz hasi naiz, baina ni galdun nun euskeraz. Eta ni bezala, Lasarteko gaztiak ni bezala, asko galdu genuen. Premia handia zeon, jendia gaina euskera zaukan, bihotzian bai, baina gero ahora ez zineman, ez? Orduan hor, zeon frustrazio maila handi bat. Gaztean nintzen, banokan tendentzia euskaltzale bat edo berezkoa, ez dakit. Egia esan dene bai, etxean ere bai, ama lantxo bekoa, aita aietekoa, etxean ez duten egiten. Eta nik jabiztenak eta euskaraldunak, eta, bueno, neukan alako barneko ze bat, ez da? Lehenengo zak, gau eskoletako ikasleak gurasuak zienan susmoa daukazen, hasiera-hasieran ez neon. Irakasleak gure irakaslia zian, asko, klasia lana egin ondoren, euskara erakuste zutenak,
Aurretikan irakasle bezala jartzen ziren eskualdunak ginenak edo baita ere bazauden batzuk, nik guatzen naiz Agus Mujikarekin. Agus Mujika euskara ikasi zuen eta segitu nahi izan irakasle gisa. Baina gogoratzen dut baita ere ikastolan ikasle bezala aritutakoak, irakasle bezala gau eskolan aritu ziren. Gogoratzen dut, nik gogoratzen aurreneko urte hartan, Olatz Urdanpileta, Lourdes Urruzola, Mailu Arruti, Anabel Izagirre, horiek izan ziren gurekin orduan gau eskola AEK bilakatzen ari zen buelta horretan. Handik aurrera dudik gabe irakasle gehientsunak ikastolatik ateratako, edo ikastolan aritutako ikasleak izan ziren. Seitun etorretzean, zuez zeate lehenengo ikastolatik atera zeatenak, eredu ez dakize, animatuko zinatekete klaseak ematea, eta pixkat izan zen ikastolakoak ginelako ere. Euskara gehiago entzun zedin edo euskararen inguruan proiektu bat sortzen danean, pixka sentitzen desuna zurekin bat datorrela, zerbait izan bagenuen aekan zan denok helburu berdina geneukala. Hau da, hiztunak atera nahi genituen. Euskaraz egiteko ahalmena zuen jendea. Hasiera batean Urnitako udal euskaltegia izan zen. 83-84 ikasturtean sortu zen. Eta asmoa zen euskaltegia Urnietan sortzea. Titulara Urnietauan, baina gero pentsatu bat zeukaten denborarekin titulartasuna Lasartera ekartzea. Gelak banatuta zeuden. Urnitako udal euskaltegin batzuk eta Lasarten beste batzuk. Guaz eginean Arantzazuko Elizan azpin gizarte etxean, han bi gela zian, eta zer gertatu zen, poliki-poliki Lasarteko ikasle kopurua handitzen hasi zen, gora eta gora, eta Urnitakoa gutxitzen. Lasarte udal izendatu zanean edo egin zanean, Lasarteko udalak bere gain ikusi zuen, udaletxeak han Urnieta zeukan udal euskaltegia, honak harri bertzula, ikasle gehiago zeulako, eta orduan hemen hartu zuen titule eta 86an kurs horretan hemen hasi ginen. Nire taldean konkretuki gurasoak izan zian. Aurrak ikastolara eramaten hasi zian, ikusten zuten etxea etorritakoan aurroiei laguntza eman behar zitzaiela, gurasoen ezina, orduan nabarmentzen hasi zen. Orduan ikasle jende asko ziguan, gaztelaniaz ikasten zuena, euskeraz etzekina, eta orduan hor, sektore handi bat gendun. Beste batzuk berriz, gazteak, ikasketak bukatu, eta sumatzen zen euskararen premia ere pixkatxo bat, hor presio pixka bat egiten hasi zen, eta hortikan ere, etorri zian langile batzuk, udalean ari zianak eta bar. 1982ko euskararen erabilera normalizatzeko legeak hezkuntza sistemako ereduak ezarri zituen. A eta B eta D ereduak. Eskola publikoak batetik eta ikastola bestetik. Herriko ikastetxe publikoetan euskaraz irakastea ametsa zen garai batean, baina gauzak zeharo aldatuko ziren. Orokorki etzan ikusten. Eskoletan euskara landu behar zanik, etzen beharrik ikusten. Ni hemen hasi nintzanen Oztaranen inguruko baserrietako ikasleak etortzen ziren, eta haiek euskalduna ziren. Euskara nolabait erakundetu gabeko hizkuntza bat zen, ezta? Erakundetu egin behar zen, eta horretarako legeaz behar zen, eta legetik aparte noski beste zenbait gauz, ezta? Eta guri nik uste erantzunkizun bat eman zigun. Euskaldundu behar genituen eskolak, nolabait lortzeko gizartean zegoen asmo argi bat. Eta da, gizartea euskaldundu egin behar txala. B ereduekin hasi zenean, niko goratzen naiz, bata zen ikastolari ere, B eredua tokatzen zaio nolabait erdal, ama hizkuntza gaztelera zuenak euskeratzeko, ez da? Eta hori aztertzen ari zen momentu berean, guraso, beste ikastetxetako guraso elkarteak ere, etorri zizkigun esanaz, berak ere B eredua jarri nahi zutela. Antolatu ginen guraso elkarte bat, bildu ginen dana matrikula ingendunen eta eman ziguten posibilitatea B eredua hasteko Lasarte mailan publikoki. Porque nik garbi eukitzen nuen euskara doain izan behartzula. Eta orduan Lasarten zegoen publikoa euskararik etzegoena, eta euskara nahi bazen duen, ordainduta ikastola zegoen, bi adarroi bakarri zeuden. Eskola bateko klaustro berdin batean ikusten ziren, batzuk erabat alde, ikusten zutela hori izala jorratu behar zan bidea,
eta ahalegin guztiak egiten zituzten, nolabait hori aurrengana eramateko, didaktikoki programa berriak eraikitzen. Baina bestaldetikan ez, bestaldetikan ideologia aldetik, zeuden batzuk horren kontra zeudenak. Eta beste batzuk, igual kontran ez zeuden, baina erronka bazekaten euskara ikasi behar zuten. Irale programa eta martxan jarri zenean, errastasunak izan zituzten beraiek, lanean ari zirela liberatu eta euskaraz ikasteko. Eta asko sartu ziren hor eta euskaldundu egin ziren. Horre eontzian iskamila batzu, bueno, esan nahizuke eontzian arazo batzu, porque, claro, ematezun gu behaien terrenoa inbaditzea sartu ginela, eta arrisku hori jokatu gendun zorionez, baina hasieran arriskutsua zan, zeatik ez gutxi ginean, eta bueno, horra hasi ginen lantzen, eta egin bilerak, udalak lagundu zigun, eta udalakin kultura saila, Euskal Gobernutik kultura sailekoa etorri zan, bere partez ahalegina lagunduko zigula esan ziguten. Eta lehenengo urtean umeak udaletxean matrikulatu zituen? Udaletxean, bai, Tiburcio idazkari. Beak egin zuen horren, matrikulazioa udaletxean egin gendu. Eta orduan, hasi ginen pixkat ikastolan babesean. Aurreneko urte hori egin gendun pixka bat ikastolan babesean. Baino, aparte, Goikaleko eskoletan. Horra hasi ginen, bi gela osatu ginen, porque batzuk ikusien hain gutxi ginela, batzuk beste ozio bat azken momentuan hartu zuten, eta 23kin bi gela lortu ginen justu, baino bi gela hoikin hasi ginen martxan aurreneko urte hortan. Ahalegin izugarria eskatu ziun bere eredua hemen publikoan jartziek. Nola inguratu ume horiek euskarara? Eta esan genuen, jarri behar dugu, errekreko garaietan euskarazko abestiak, nola ekarriazi guregan euskara errealduna, porque zeukaten konzeptua euskara politikakin haste zuten. Gero antolatu ginen euskal txokoke bai udarako. Matematika edo bestea egin behar zuten bezala, egin behar zuten euskera. Ni bai uste dut gu orduan izan ginela garrantzia izan zuen gu adibidez, Gabonetan Olentzeroren inguruan. Gabonetan Olentzeroren inguruan antolatzen zen irteera bat, edo kantun ibiltzen ginen auzoan dirua biltzen, eta hori euskararen irakaslearen kontu izate zen. Santagedaren inguruan ere bai. Nik uste dut gu orduan eskoletan, igual ekimena edo iniziatiba bagendun, eta gauza horiek ziren erakartzen zutenak. Ni izan nintzen Garaikoetxea ikastetxean, 3 urteetan irakasle, A ereduan egon nintzen. Umeek ez zeukaten hizkuntza bakarri zen asignatura bezala, astero 3-4 ordu. Eta neuzkan 5 gela, esan nahi zuen, hortan gara hartan, igual 135 ikasle. Eta, karo, hori ikusten genuen, pixkata izala, hasi zirela bizkat umeak gerturatzen, Olentzeroen egunean, eta, karo, esatu behar dugu, ikastolatik aparte, hor zeuden beste horraiek, ziren erdal girokoak gehienak, ez da? Kenduta zuetako batzuk etortzen zirela, beste gehienak ziren, Michelingo langileek, orduan, inguru hortan, umeak hurbildu, pixkat ikasi, eta gero egin ziren zenbait horik kanpaina, Euskararen zirkuitoan egin zen hor hipodromo aldean. Niretzako hor aldaketa garrantzitsuna izan zen hori, gelak eskola bezala, gelaren berrantolaketa, gelak bestera batea antolatu genitxun, guk ikastolan lan egin gendun, eta hori ikastolatikan ekarri gendun hango metodologia. Eta izan zen metodologian aldaketa ere, bai. Jolasa, kanta, umekin erteerak, ertetzen gendun pila bat, eta dana oso bisuala. Hasieran idea izan zen hori, lasarten zeudela ikastola eta A eredua eta D eredua, eta B eredu bat sartu publikoki beste adar bat bezala. Baina adar hori ezintzen aurreratu, azkenen fusionatu inginean Zumaburukin. Nahi Zumaburunean gu bakarka egiten ginen lanak, guraso elkartearen lortu egin duen guraso elkartea,
behaietatik aparte, baina liskar asko eduki ginen. Zeratik ez behaiek ez zeuden ados, eta gero guk egia esan alde hortatik lan asko egin duen. Bai guraso aldetik, bai irakasleen aldetik bai, izan ginen pina bat eta horri esker jun ginen bultzatzen gora. Eta gero, beha kontuatu zianen hoi ona zela, orduan jende asko A ereduan matrikulatzen zirenak, hasi zian B ereduan matrikulatzen, eta pixkana junda gehitzen, eta hola junda B eredua lantzen, eta gero azken fina zan B ereduan hasi, baina D-an bukatu. Ikastola amaituta baina, erdaraz jarraitu behar ziren ikasketak, herritik kanpora gainera. Eta gazteei euskarazko ikaskuntzaren jarraipena ziurtatzeko institutu berritzaile bat abiarazi zuten herrian. 8. mailatekan Donostiko institutua juntzian, batzuk profesionala eta juntzian, baina estudiatzen nahizunak Donostiko Peña Florida uste zala. Erdi baino gehiago ara joan ginela, ezta? Bakarren batzukola liziora edo, eta gainontzeko guztiak, behintzat batxilergoan edo jarraitu gendunak, Peña Florida joan ginela. Pasa ginean ikastolan irakasgai guztik euskaraz ematetikan, dena erderaz, gaztelaniaz ematera, ezta? Erderaz hitzeteko inongolako arazorik ez genukan, baina igual hola berexiena izan zen matematikako hizkera terminologiko hori, ezta? Eta zein harrigarri entzitzaigun, oandikan ezagutzen ez genduen terminologia horrekin izan genduen lehenbiziko harremana, ezta? Eta ez, koziente hitza lehenbiziko aldiz entzun genduen, eta nahiko parregarri edo kurioso entzitzaiguna denoi, ezta? Etxe hon institutuk hemen. Orduan, formatu itzein zan instituto bat egiteko hemen. Usurbilkoak eta hemengoak alkarrekin egiteko institutua. Beste talde bat edo beste persona batzuk bazian ikastolan etzebiltzanak, institutua bultzatzen zebiltzanak eta ikastolakuak ere bai. Orduan hor bat zegoen batzorde bat, institutuaren aldeko batzorde bat edo hori ekarri nahi zuena Lasartera. Eta gure iritzirako aukera ona zen hori euskeraz izatea, ezta? Hainbat biztanle zituen herrik institutua bazutela, eta guk ere minimo bestain beste beharko gendula irutu zitzaigun, eta bere hasi ginen harremanetan, batekin bestekin, da egia esan hor ere laguntzak izan genitun. Hori aurkeztu genion Jaurlaritzari, orduan Pedro Miguel Etxenike zen sailburua. Jaurlaritzara iritsi zenen, ikusi zen hor babes zabala zegoela Lasarteko herrian, ezta? Eta nik uste dut gaina batzuetan ere harridura sartzen zutena Lasarte bezalako herri batek euskal ereduan institutua eskatzez joatea. Baina azkenean behintzat onartu zen eta hori martxan jarri zen Lasarten. Deitu intzidan Mauleon delegaziotik, esplikatu zidan, hurrengo kursorako nahi zutela ikastetxe berri bat Lasarten, eta ikastetxe berri hori egin behar zutela gauza experimental bat bezala, klaustro dena, euskalduna izatea, eta ea pres nengoen olako proiektu batean parte hartzeko. Arrarua iruditu zitzaidan batez ere hori klaustro bat euskalduna eta giro euskaldun batean ibiltzea, eta polita iruditu zitzaidan apuesta bat, eta esan apuntatuko naiz. Hartu batxilerreko programa, eta guatzen hau euskeraz nola ingo dugu, eta igual beste ikastetxeko jendiakin da galdetu, eta zuek zer erabiltzen zute, eta lanik badokazute testu horik, eta udako unibertsitatean egiten ziren udako saio batzuk, eta hortikan, eta mendik, eta lehenengoa zen euskal eredu batean bakarrik jarri behartzen, orduan irakaslegoa lortzea, ibiltzea, konbentzitzea, horre Lasartea beste toki batzuk utzi behar izan zituzten Lasartea etortzeko, oseak hor lan hezkuntza saileko zenbait jentek lan handia egin zuten. Lasartea etorri, sartu, galdetzea ea hori izan Lasarte ikastetxe berria, eta gure Jose
euskalduna, eta gainean nolako euskara hitz egiten zuen, euskaldun berri larri ibiltzen ziren berarekin, maiketakoa egiteko eta juten ginen Aldameneko taberna batea, Jolanda uste zela. Han euskalduna ziren, erabat. Orduan, egia esan, aurretik pentsatzen nuen giroa eta ikusten nuen benetan jende euskalduna bazeo da Lasarten ere bai, eta hori izan zen, adibidez, kanpon ikusi nuen anekdota gauza bat, ez? Urtea pasala, berehala izan zen hori 80. hamarkadan edo, institutoak bere eredua jarri zunean, orduan, Zumaburu sasoetako ikasle gehienek oso euskara maila baxua zeukaten, oso irakasle potentea zituzten euskeraz, eta orduan hori danak blokean etorri ziren euskaltegira. Institutoko irakasle batzuk ere garrantzia ematen hasi zitzaizkion hizkuntzari, eta ordura arte asignatura Maria zan hori, pixka bat esan zuten ez, euskara bere leku hartu behar du, eta zorroztasun handiagoekin hasiko gea. Bai gurasok eta bai irakasleguak eta bai denak, ez genuen bat dudarik hori aurrera atera behar genula, eta gauza nik uste nahiko era natural batean gauzak aurrera zijoaztela, ez? Euskararen aldeko borroka eta euskara bizitzaren esparru guztietara zabaltzeko garaia da. Berreuskalduntze batzordeko gazteek euskara kalean bizi-bizi nahi zuten, entzungarri eta ikusgarri. Osatu genuen talde bat, horrela batzorde hori osatuz, batez ere euskararen egoera neko kaskarra ikusten genien kalean, batez ere erabilkera aldetik ere bai ez da. Ikastola sortua zen, ikastolan hortxe bere lana egiten ari zen, baina kalean ez genean ikusten, bere eraginik ez genuen ikusten eta erdera zen nagusi. Elkarte guztiak erabat gaztelaniaz funtzionatzen zuten, udalak erabat gaztelaniaz funtzionatzen zuen, enpresetan dena gaztelaniaz egiten zen. Zenbaitetan beste herri euskaldun batetara horrela joaten baginan ere, han igual euskeraz egiten genian, eta gero herrian bertan ez da. Gogoan dut, Pako azpitarti ibilizala hor hasieran, eta hor ilargi taberna zabaldu berria zen, eta hango sukaldean biltzen ginala. Nolabaiteko inkesta bat edo egin genian, inkesta bat horrela, jakiteko benetan zer erabiltzen zen. Siadekorekin, eta izan zen kaleko erabileraren neurketa egintzun. Eta neurketa arek eman zuen, 1984 edo lako zerbait hitz egiten, 8% eman zuen kaleko erabileraren neurketak. Guk nahi genuen entzun. Orduan kalea irten, dendetara, tabernetara, plazetara, eta orduan entzun jendeak zer egiten zuen. Eta gero baita ere, auzo desberdinetan. Ja, Lasarte, auzo desberdinak horrela zeuden. Ni badakita urretikan, girretxe dolalakoaren bat uste dut ibili zala zerbait egiten, baina forma pixkat, forma txukunarekin eta horrela guk egin genuen lehenengoa. Eta hori bai argitaratu zigun, horren argitaratze kostoak eta bere gain hartu zituen udalak. Emaitza batzuk atera ziren hain zuzen, pixkat, zenbat jendek, zenbat lasarte horiatarrak egiten zuten euskeraz, ez? Eta orduan, arek azkenean kontzintzio batzuk piztu zituen, alarma batzuk ere bai, eta orduan nik uste dut berreuskalduntze taldea aritu zen horren jiran pentsatzen zer egin genezaken, zerrez, eta azkenean euskaren erabilera hori errin gehitzeko moduak bilatzen. Itzuli egiten genituen idatzia, kalean norbaitek jarri nahi bazuen zerbait bi hizkuntzetan, guri ematen zigun, guk itzuli egiten genituen, eta autobus berdeetan orduan horrela deitze genien, eta autobus berdeetan euskaren erabilera gehitzeko rotulazioan eta horrelako gauzetan, herrian margotu egin genituen hainbat esaldi eta hainbat irudi, garai hartan, hortan genbiltzan on barrutatik ateatzen zian ideia. Udalera joan ginela behin, orduan zoeko zinegotzi barrera edo olakoren bat zegoen, eta arekin bildu eta pixka bat, nola eskatzen genuen, pixkanaka euskararen presentzia udalaren barruan ere egitea, baina oraindikan udala, Lasarte Oriako udala, 86an osatu zena, osatu gabe zegoen, eta ibiltzen ginela, udalarekin bilera batzuk egin genituen, eta eskara batzuk egin genizkien. Eta euskara taldea izan zen horren jarraipen bat, belaunaldi berri bat sartu ginean, gazte kuadrilla bat bera sentitu genduna, asko ginen ikastolako lehendabiziko generazioetatik gentozenak, ez denak,
eta beste batzuk berrizian irakaskuntza munduan zebiltzanak, eta hasiera-hasieratik irakaskuntza munduaren beharra eta mugak azaleratzen hastezian, ez. Euskara taldea izenekoa zeilen pixkat herrian euskara bultzatu eta normalizatu nahian, udala eratu berria zen, ez zegoen euskara zerbitzurik, ez itzulpen zerbitzurik, eta hua izan zen pixkat bultzatzailea lanpostua sorrarazteko eragin zuena, eta baita ere garai hartan politikoki euskara batzorde bat sortzeko presioa intzuna. Udaletxeek ere talde guztia gaina konturatu ziren euskararen alde egin behar zutela, ezta? Eta hori bakoitzak egin zuen bere modura. Batzuek behar baldin bada lan zuzenagoa egin genuen, baina beste batzuek presupuestoak onartuz eta nolabait ekintzaileei lan egiten uztiaz, ezta? Asko kostatu zen ideologi desberdineko jendearen artean horrelako ekimenen bat aurrera eramatea. Etzan erraxa, gogoan izan edo kontuan izan, kalean manifa batean edo ez dakize batean, bata besteari irain egiten ziola, ez? Eta, hori dana albo batera utzi, mai baten inguruan eseri, eta benga, euskararen inguruan zer geran gai aurrera eramateko. Nik uste herri hau aitzindari zerbaitetan izan bada, nire ustez horretan izan da, ez? Ze gaitasuna izan zen garai batean, albo batera uzteko diferentzi ideologiko horiek eta elkarrekin besotekan hartuta aurrera jotzeko euskararen inguruko ekimen batzuk aurrera eramateko, ez. Euskararen normalizazioa, euskararen berreskuratzea eta erabilera sustatzeko politiken multzoa bada, gure herria udalerri bihurtu zenean, partida honetara jokalari berria batu zitzaion. Eta gure kasua bakarri da, 86aren inguruan udala sortzen hasten da, ezta? Eta orduan nik uste indar puntu bat eman ziola berreuskalduntze taldea egoteak eta gero euskara taldeak sortzen ari zen udalean, euskerak toki bat eukiz esan. Gaur egun erresa ikusten dugu, baina igual garai hartan mugimendu haiek egin espazian, udalak bere sorrean etzun izango hizkuntza politika bat egiteko behar bat. Euskara zerbitzua osatu zenean, medioak, udala eta izan genituenean, pentsatu zen hori eratu egin behar zala. Lehenbiziko bete behar funtsezkoa izan zen barruko itzulpen beharrak asetzea, eta horrez gain pixkat dinamizazio lanak eta egitea bai batzordean zinegotziekin eta batez ere kanpoko eragile sozialekin, ez da. Gero administrai laguntzaile plaza bat, Maite Goizuetak betezuna, eta handikan 2-3 urtera sortu zen euskara zerbitzuaren arduradun izango litzaken plaza hori, eta orduan neoni ikasten nahi nintzen eta plaza hortara aurkeztu, batean nun da geroztikan hemen gabiltza. Lehen bete beharrak behintzat ziren hezkuntza munduan alegindu, hortan saiakera batzuk ere egin zian, nahiz eta udalaren kompetentzia ez izan. Egia da gure 30 urte hauetan laburtu beharko bagenu lehentasuna udalerrian eduki degula, ezta? Udalak da eduki du konposizio politiko konkretu bat, linguistiko konkretu bat, eta konposizio linguistiko horrek zezkan posibilidade batzuk, eta orduan egin dira legez egin beharreko gauza batzuk, hizkuntza perfilak sarri, bete, erabilera planak, baina horrik zekan rekorrido bat, ibilbide bat, eta gero bestean ikusten guk bizitu izan du deula urgentzia sozialarekin, irakaskuntza munduan abiatu zen normalkuntza prozesu hori osatu eta indartu indartzala eskolaz kanpoko eremuekin, ez. Tentsio une batzuk eta beti bezala izan dira, baina ni uste oroar nahiko ondo onartuak izan gehala politikari gehienean aldetikan, boterean izan direnen artetikan, beti izan dugu halako freno pixka bat, gu nahi genituzkena baino motelago joan zitzazen, baina oroar esan nuke nahiko korrektua izan dela. Langilegoaren euskalduntzeari buruzko
zenbait oztopo, hizkuntz eskakizunak jartzearen orduko zenbait oztopo ere, batez ere PSOEren aldetik, naizta, gero, nik uste gauza batzuk edo, erdi adostu edo egin genituen. Euskara batzordearen lehendakari izan dianak eta guretzako izan du dianak arduradun politiko gertuenekoak, hasiera-hasierako hasi eta gaur arte, nik uste eskertzeko moduan gaudela, oso harrera eta harreman ona eduki dugulako. Gu lanean hasi ginean gai nagusia zen, zer eta nola egiten deun, ikastolatik zetorren D eredura, linguistikoki belaunaldi berrientzako onuragarriena izateaz gain, gure ikuspegitik ezinbestekoa ere bazan hori nola zabaldu gizarte guztira, beste ikastetxetara, guraso tipologia oso desberdinetara. Hasiera-hasieratik sortu genuen gunea izeneko batzorde bat, eta beti izaten dira ikastetxen arteko kompetentziak eta gauzak, baina nik uste lortu gendula hasiera-hasieratik hizkuntzaren eremuan denok saretuta eta elkarrekin lanean aritzea, eta hori izan da balore bat hasiera-hasieratik. Eta gero, biztan da, izan euskara elkartearekin oso harreman estua da on bezala, eta beste herriko beste erakundekin beti harremana ona izan du da. Hau da, Euskalduntze historia aurrera egiten izan, batzordeak eta gauza horiek hor zauden, eta beste ekimen bat. Zergatik ez dugu herrian bertso eskola bat martxan jartzen. Eta hor batzuk elkartu, inguruko batzuei esan, saiakera bat egin, eta aurrera, eta hor hasi ginen, Andre Joakinanean hasi ginen, gure bertso referente bakarra Patxi Etxeberria zen. Patxi Etxeberria zen bertsolaria ezaguna, baina gure aldean heldua eta bertso eskolara etorri zana, baina beranduago. Iñaki Arruti bera juntzanean irakasle bila Goierri aldera eta horrela, ez? Nola norbaitek esan zion. Lasarten bertso eskola? Bueno, hor kastellano besteik ez dagota. Nola inguzu hor bertso eskola bat, ez? Eta begira, 25 urte pasatu dira. 25 urte pasatu dira, bere gora berekin, baina indartxu, hor mantendu da urtetan, eta begira zenbaitzak eman dituen. Lasartearra eta bertxotan, Lasartearra eta euskeraz jakitea gutxi ez, eta gaina bertxotan iten dezutan ikusten nahiko adierazgarria badala, ez? Kanpotik behintzat nola ikusten duten gure herria. Nor pentsatuko zuen, Lasarten gaur egun, 3 gazte ibiliko zirala Gipuzkoako txapelketan hor punta-puntan, sariak hemen irabazten sariakan, Gabiriko Sinalde sarian, bum! Txapela, lehenengoa, Pablo, Andoni Bigarren, jode! Hori izan zen zubidoi kolektiboa ikaragarria. Horrek eman zion, horrek bertso eskolari asko eman zion. Nik uste dut importante izan zala beste gure atzeko belaunaldi bat egotea horrelako gauzetan, ez. Osea, gu genituen konplejoak edo ni bentzak gogoratzen den, ni nituen konplejoak ez zituen jende bat etortzeak horrek asko lagundu zuen, ez. Lierni, Rekondo, Asierri Barguren edo gazte hauek hasi dira ere bai gurekin elkartzen, eta hortik Patxi Etxeberriara arte, belaunaldi ezberdinak elkartzeko gune bada. Bertsolaritzak erakusten du baietz euskara dala hizkuntza bat balioduna jolasteko, alderdi ludiko hori badaukana, eta nik uste hori gazte horiek, gaztelera balioan jartzen nahi dian gazte horiek pixkat euskarara ekartzeko edo kriston erraminta dela edo kriston tresna dela alde hortatik eragiteko. Eta hasierako lanak berdinduta, abentura berri bat. Udala, elkarteak eta herria batera, plazan euskaraz 40 ordu zaritzeko erronka. Eta batzen naiz, Agus Mujika behitu ziala. Iñaki idea bazekat ez dakize, eta etorriai etxea, eta gauza bat azaldu berriak. Entzun nuen, bazegoela kazetari bat, Londreseko, Londoneko irrati batean, egon zala izketan 40 ordu etenik gabe. Eta ideia hartuta, zonen, igual ideia hori. Zekan, sukaldeko mailean, hasi zitzaidan papertxuri batean marrazten, oholtza bat, eta egin behar deu, kristona egin behar deu Iñaki, hemen ingo deu, oholtza bat jarri, kanpin den daba gainean, batzu abesten pasako deu, ez dakize matordu, eta gero ikusiko deu, jendearekin elkarrizketatu, eta kristona izango da, horrek kristona efektu egin gogu, eta horrelako ideekin hasi zen, ez? Plazan ipini boltza gainean, kanpin batean, eta halako erronka egin esantzekoa. Honen arazoiak.
hemen ari garen honen arrazoiak, pixka maratoiaren arrazoiak. Hemen aurkitu gera 8 bat, eta gure erretoa da 40 ordu baietz euskeraz. Lehenengo baldintza dela, partaide guztiak lasartearrak izan behar dutela. Mikrofono honek ezin du isilik egon 5 minutuz baina gehiagoz. Betiko 8 partaide hauek, hemen goian gauden 8 hauek, ezin dugula ezertarako oholtza hontatek aldegin. Entzuten den musika guztia bertan joa da. Eta azkena eta seigarrena eta noski garrantzitsuena da Lasarte herria den herria bezalako izan da hala eta guztiz ere, espero dugu hemendik 1000 persona baina gehiago pasatzea. 40 ordutan euskeraz plazan, kalean, aritzearen erronka. Eta guk betetzen baldin genuen, ia nork jasotzen zuen beste bere herrian edo egiteko. Jendearen aurrean, holtza baten gainean, tontokeriak eginez, zein gauza serioak eginez, elkarren eskutikan lotuta ateratzea ideologia ezberdineko jendea, hori orain ematen du erraza dala, baino etzen bat ere erraza. Eta gauza asko sartu behar izan ziren hor kajoiaren barruan, eta gauza batzu asko utzi behar izan ziren hor albo batera hori aurrera ateratzeko. Baliabideak udala jarri zituen, eta udala bakarrik jarri zitzaken olakoak, baina aldi berian udala bakarrik ezin zuen. Gizarteratzeko hori dena behartzean herri mugimenduak eta behartzean elkarteak. Eta hori fusio hori egin zen, maila operatiboa, baina nik uste balore handiagoa daukala maila sakonago batean. Nola batean pixka bat lortu zalako lehendabiziko hasikin hori, gero gure egiteko modu bat izan dena. Presupuesto minimo batekin, baina benetako baliabideak zira gogoa, jendea, partaidetza, ikeragarria izan zen. Jendeen aldetik, bai eskolak, erakunde guztiak, elkarte gastronomikoa. Lehendabiziko maratoi hartan, guretzako benetako erronka zen, 40 ordutan, euskeraz baritzeak eta horrek nolabait plazan eragina eta azalpena eta bihartzuena azaldu. Ikaragarri eman gendun, dena jarri gendun, baina jaso ere bai. Jaso ere ikaragarri, nik uste oso sensazio honekin bukatu gendula, zerbait desberdina eta zentzua emate ziona egin gendula, oso jende diferentea elkarrekin lanean aritu izana. Eta geroa, esperientzia gehiagorekin eta zekin, nik uste bihurtu dela, Lasartek gaur duen festarik handienean. Geroztikan maratoiaren leloak, esan bezala aldarrekapenetik poesiara eman zuten pausua, ez? Bihotzetik plazara, korritzeko modukoa, beste lelo alaiagoak ziren, eta maratoiak beti bukatu izan dira euforia batean, ez? 8 kide guzti, bakoitzak bere bizipena kontatuta, eta orduan bukatzen genuen, bihartik aurrera denok euskara zingo dugu Lasarte horia. Eta errealidadea zen, hurrengo eguna iristen zala, astelena, eta berriro ere Lasarterako egunerokotasuna gazteleraz zala, ez? Planteatu den 40 eguneko erronka hau, baina da etorri behar zuen gaia. Euskararen maratoiakan balore zentrala da, euskararen alde posizionatzen den edozein, parte egitera eta parte izatera gonbidatzen da, alde batetik hori, eta beste alde batetikan zentruan dagona hizkuntza da. Ideologia, pentsakera, adin, gauza desberdin asko osatuta dago gizartea, baina zentruan hizkuntz komunitatea dago eta hizkuntza dago. Eta hori ez du inork monopolizatzen ideologikoki edo partidu aldetik. Eta hori hain simple ematen duna, gero jabetzezea beste toki askotan, ez dela lortu edo erdizka lortu dela, eta nik uste maratoiak hori oso simbolizatzen dula. Eta 40 orduko maratoitik eguneroko maratoira. Eta erronka horri heltzeko oinarri sendoa behar delako, zergatik ez herriko euskaltzale guztiak batu, guztiak.
gure hizkuntzaren alde egiteko eta ekiteko. Euskara elkarteak bere eginkizuna gure iritzeko zen zeuden euskaldunak elkartu eta euskara alden lan egitea. Elkartu, batez ere elkartu. Ni institutuan ebilen eta nik euskaren aldeko sensibilitatea banu, baina orduko lasarten gure adinean bazaten euskaldunak eta erdaldunak, ez da, institutuan, lerro ezberdinak, ez da. Eta, bueno, goatzen naiz bazedela datu batzu, gazteen artean euskaran erabilera, eta oso bajua zala, eta ni banian olako kontzientzia bat. Neiko sakabanatuta zehon dena, politikaletik hande bai, eta orduan izan aukera bat, pixkat aurrera atzeko euskararen erabileran lasarten. Orduko ginen duen euskaldun guztietara, ogalden gehienetara jo, eta hain elkartuz hasi, eta hain babesian, norat ere, inora aurka ez dedila izan. Hori eredu hori izan. Etzan errexe izan, batez ere, bueno, ez da egite herrikoa bakarri dan, baina halako erreakzio eskor bat sortzen dulako ia beti hizkuntzaren inguruan, eta lasarte horian zerbait proposatutakoan, halako motxila bat edo karga bat nik uste sentitzen zula behintzat jende askok, ez? Orduan batzuk hasi ginean galdera horrekin, esatzen du, idea oso ona da, baina lasarten ezinezkoa da, ez? Atxikementua eta aurka inorez izatea, hori izan izugarrizko erronka. Olako zerbaitien elkartzea etzan zerbait automatikoa, etzan zerbait batek deia egin da, hori landu inbartzan, esplikatu inbartzan zergatikan zerbait berria, zertzun desberdina, nolatan, ez dakit ez, PNV-ren orbitako izan ziteken euskaldun bat, familia ezagunekoa, urtetako tradizioa izan zuna, eta ezker abertzalean oso ezaguna zen jende bat, nolatan ibiliko zen elkarrekin, zertako, zergatik, hori esplikatu inbartzan. Harremanak zaindu genitula oso ondo, eta ez genitula deialdiak egin, kartel bat jarri eta nahi dunak etorri. Ingen duen alderantziz, zerrenda bat, orduan esaten duen euskeraz kompetenteak, koherenteak eta kontzientzia dunak zian pertsonen zerrenda bat egin gendun, pentsakera desberdinetakoak, adin desberdinetakoak, eta banan junginen idea azaltzera. Giro bat eman zitzaion, oinarri batzuk eman zian, jendearen diferentzik onartu intzian, eta jendeak hori ikusi zuen, ez dakit, jende askok behintzat ikusi zuen hori zerbait berria zala, sinesgarria zala, ez zala, ez dakit, inorena edo, ez? Erdaldun jendia ere bai gerturatzea mundu honta, euskal mundua, hori nik uste dela importantiena. Aisialdiko egitasmo oso potenteak egin zian, eta, ez dakit, nigoatzen naiz urte batzutan hortze biltzala kukumiku, 30, 40 begirale gaur egun herrin euskeraz funtzionatzen duen hainbat jende, guraso dianak eta bar, hor elkartu zian, eta hor sortu zen zerbait berria. Jende hori bestiakun ez bazeon eta ez bazan sortu olako dinamika bat, etzan ibiliko euskeran aldeko lan batean, ibiliko zen beste zerbaitean. Hortikan etorria gero kuadrilategi programa eta horrelako gauza asko, ez da. Jalgi Kafe Antzokiaren proiektua hor dago. Eta etxe bakoitzian aldizkari euskaldun bat izatiare nik uste ondo dagola. Bueno, aldizkari bat, gauza bera zan. Falta zaizkigu kazetarik, falta zaizkigu instrumentala, falta zaigu irakurleak iaia, eta imposiblea da. Imposible horri buelta mantzitzaion da, txintxarri bihurtu da zea bat, emblema bat, eta aparte aukidun eragin soziolinguistiko garrantzitsua. Txana badien saria, izugarrizko indarra ematzion txakonin. Erronkak nik uste dela, importantena dela garaiko gizarteak dazkan behar eta eduki ditzaken tendentziak aurrikusi eta egunera aritzeaz. Hizkuntza komunitate bezala gaur egun ematen duen gauza lortuta daudela. Goain dela 25 urte, evidentea zen, gazte euskaldun batentzat, lasarten euskeraz bizitzea etzala erresa, etzala posible edo oso erresa bentsat etzala. Gaur egun hori
ez da inerresa ikustia. 20 urteko batek esango, bueno, bai, euskaraz bizi nahi bat, badazkan nire aukera. Beste gauza da, zenbateño interesatzaiten, edo zenbateño gaur egungo gazte asko egiten duen bezala, esaten, bueno, bizi naiz euskaraz eta erderaz. Segun egoera, segun zeinekin, segun noiz. Orduan, hortan, euskara elkarteak dun zailtasunetako badan eretzako, nola generatu ilusioa urrats berritarako. Zer dala eta, azken finean lan handia da olako proiektuak egitea, orduan, lan handirako normalean behar da motibo handi bat, edo jendeak gogo desente eduki behar du. Kontestu hortan, generatzea, motivazio handi bat edo nahi handi bat gai baterako, da nire uste duen dela 25 urte baino zailagoa. Orduan, hor badauka erronka bat. Hizkuntz komunitate artikulatu, euskaldungoak elkartu eta gune bat jarri. Hori duen dela 25 urte, zeinek ulertzezun. Zaila zen, baina ulertzezan. Gaur egun Lasarte horian euskaldungo elkartzia, claro, euskaldungo hori diversifikatu asko. Euskaldungo bat, basikamente erderaz bizi da, baina euskaraz badaki, euskalduna da ere. Orduan, hori inda, anitzago, zabalago inda, orduan, hori nola artikulatu da komplikatu da, berpentsatu behar da hori. Niri iruditzen zait modu personalean aurrera eramatea oso zaila dela. Eta behar diala espazio kolektiboak herri batean nun euskaldunak elkartuko diren, nun euskaraz egingo duten, nun konfiantza hartuko duten, nun talde garela sentituko dugun, nun inurri gainera txikiak, inurri asko garen egiten dugunok, eta horrek konfiantza horretatik, indar horretatik asko zerrezagoa iruditzen zait komunidadeak aurrera egin dezan, ez? Bertso eskola sortu zen, dela 25 urte, Jakun euskara taldea bera ere sortu zen dela 25 urte, eta geroztikan Kuguka antzerki eta dantza taldea ni uste dut ere sortu zela orain dela 15, sortu zen Xumela korua orain dela 10, sortu zen Dinbi banda batuka da, euskaraz aritzen dana, sortu da literatur taldea, Jakunek martxan jarri zuen solaskide programa, plaza dantza ere euskaraz egiten da, astean hainbatetan, ipar martxa sortu berria, beste hainbat jarduera Jakunen inguruan. Nik esango nuke jarduera guztiak bat eginda, astero 1000 gora Lasarte horiarrok egiten dugula euskeraz jarduera ezberdinetan. Berriro ere beste erronka badaukagu, aurrera egiteko, pauso emateko, konfiantza hartzeko, elkar ezagutzeko eta euskararen komunitatea zabaltzeko eta euskararen erabilera beste bultzada bat emateko. Ederra da egitasmoa eta nik uste dut suposatuko duela beste bultzada bat ere egunerokotasunean gazteleraz ari dien beste elkarteentzat euskarare agendan sartu eta pausoak emateko.